Kaixo, engulon eta ongi etorri Arrierri saio honetara. Gaur, Mallabiko pelotalekuan gaude eta plaza honetan hainbat harria sotzaile ikusiko ditugu. Emakumezkoetan 5 eta gizonezkoetan 9 hain zuzen ere. Idoi Etxeberria, egunon? Egunon. Bueno, gaurko kirolariek helburu bikoitza izango dute, ezta? Bai, hoi da, azkenen 16 honenetan sartia izango helburua, baina 16 horietan sartzea bezalaxe, aian, urtarrilan lauan ospatukan finaleako, 8 hobenak hartuko kontun, orduan alik eta lantxukunen aitea etorriko danak. Bai, eta lana sendo eta gogotik egin beharko dute zalantzarik gabe. Inigo Lasa, egunon eta ongi etorri? Egunon, Pedro Marei. Kirolari asko izango dira, denago aipatu ditugu, bai emakumezkoetan, bai gizonezkoetan. Denak aipatzeko astirik ez daukagu, gero lanean hasiala aurkeztuko dizkizuegu, baina ze izen nabarmenduko zenituzke edo zeintzuk egon daitezke honenen artean? Argi dago nik uste dut, ez? Emakumezkoetan zein gizonezkoetan, emakumezkoetan esaterako Ainitze Zumeta Uliako harria irabazi du eta errekorra ere berea da, eta gizonezkoetan Mikel Lopetegi urra. Igeldoko harria zenbatetan irabazi duen zarauztarrak eta seguru asko gaur ere kontuan hartzeko izenak izango dira biak. Zalantzari gabe, Mikel Lopetegi eta Ainitze Zumeta txapeldun handiak baitira. Dena den, Arrierri txapelketa honetan aurrez ere saioak izan dira eta orain arteko emaitza kontutan hartuta sailkapenak nola dauden ikusiko dugu. Ikus ditzagun orain arteko sailkapenak emakumezkoen gandik hasita. Hortxe duzue, neguko Arrierri txapelketako sailkapena, Maili Gezalaga 14, Jasoaldi ditu Lierriosak 13, Patrizia Martinek 12, Olaias Naolak eta Estefania Etxebestek 10, Ane Atxutegik 9, Ane Zestaok 8, Naroa Arrutik 6, Alba Zubiriak 6 eta Helene Ostolazak 4. Eta orain gizonezkoak. Gizonezkoetan Txabat Olaizola da, orain arte honena, Jokin Izmendirekin berdinduta, Gorka Etxeberriak 9 ditu, Telleria eta Galarragak bezala, Jo Marijoanek eta Gustak 8, Odei Irureta Goienak 7, Iker Sojok eta Gari Garmendiak ere bai, Mikel Marijoanek eta Oskar Aguasek 5. Oraindik beste bat ere badago hor, Ales Merlo 3 Jasoaldirekin, eta hemen kontutan hartu beharreko gauza bat. Jasoaldietan berdinketa izan ezkero, eta ikusi duzu sailkapenetan sarritan gertatzen dela hori, pisuak erabakitzen duela, pisurik gutxien eman duenak, berdinketa izan ezkero, berak lortuko du sailkapenean tokirik onena. Emakumezkoen saioa hastera doa, Sara Jimenez Aberasturi lehen tokian, maestukoa da, arabarra. 27 urte ditu. Lehenengoa, erraz, 13 kiloko harria da, harri baldarra. Gizonezkoek ere beste pixu batekoa, baina harri baldarra erabiliko dute, eta 12 kilokoa. Lehenengoa 2 golpekin, hau golpe batekin, hor saiatu berdu golpe handixio eman lehenengo hori eta goia errexo egiten. Ezkenen jasoaldi asko izango dira eta 2 golpe ematen jasoaldiro gehixio nekatuko galako. Hirugarrenaren bila, hortxe, oso ondo. Bai, aurrenengo jasoaldi horietan hori balantza horiek gortu, pixka darretjai forma hartu, eta berdina ezkerrea edo eskubia jaso, orduan bakoitzak bere teknika bilatu beharrak aberotzen bularre arte denak berdin ekarriko baina hortik gora desberdina izatea batea edo bestea ekarri. Hau. Emakumezkoetan, markarik onena Maili Gezalaga dauka, 14rekin. 3 minutuko saioak izango dira bai emakumezkoetan zein gizonezkoetan. Nulo eman. Honek ez du balio, hori izan du Markaida paileak
Bai, azkenen neska altuare bada eta harria etzaio iristen belauna baino pixkat gora isi orduan. Kasi beste baino kolpe bat gehiago eman berrakak gora ondo iristeko. Hori hortxeak azaltasun pixkat, bularretikan lepo aldea eramateko momentu nahi da bilatzen, tekit inkomodidade pixkat, lortzen hori komodo itia erdian ekatzeko. Bat, 37 altura daukan, eska honek. Bai, horre arte oso ondo, hortxe oain, baino hori oso ondo. Crossfitetik dator. Txingekin ere sarritan ikusi dugu. Esate baterako 2024an Euskal Herriko txapelketan 2. tokia lortu zuen. Txingekin. Herri txapelketa honetan finalista izan zen. Bai, azkenen harri honekin komodo lanen asteanak, 3 minutu jute zeizka egan, ze disfrutatu ditu, baina gaurko kasun sarai, lehenengo minutu hori luze esan barrintzaio, ikustea lepo aldea nola gorritu duen, hori horre arte harria oso errez eramateu, baina goran berdintzeko garain harrapatzeko zailtasun pixkat. Bederatzi garrena lortzen duen, ezin izan du. 8rekin konformatu behar izan du. Ondo, lan ona. 8rekin, han zesta horrekin berdinduta gelditu da. Baina, han zesta hon eskau baino asko sarinagoa da. Bai, pixua errez dominatu du, baina hori teknik aldetik Lepon eman dizkio arazo batzuk eta azkenen horko detai horiek ez baia ondo pulitzen, nekeak gehiago erazateu eta ikusi dugu bukaera, bea ikusi dala pixka tristego, ez? Eta horren, herriko neska, Goizeder Abendibar. 17 urte besterik ez. Metro eta 18 zentimetro. Gaur eman duen pisua, 78 kilo terdi eskaz. Eta hor ikusi dugu, epaileak eskuk eta erropak nola behiratzen ditu, noain arte ez dugu hori ikusteik izan. Bueno, men plazan egon gehanak baina telebistatik ez da ikusi izan dut, eta gaur ikustea epaileak nola bai Sara eta bai Goizederri, eskuk nola ikusi izkien, eta txaleku bat agerrikoan tarteko zulo hori ere bai, nola behiratu ditun. Kirolari batetik bestera, 2 minutuko tartea egongo da. Hor daude, izetatarrak, dena kontrolatzen. Bai, azkenen 3 minutuko lan esango dugu espres bada, azkarra da, orduan detaile txikinare bai ondo zaindu berrekua. Goizeder normalen oso txukun aitzea harri jasotzen, eta bueno, gaur ustet kasu hori ikusiko deula. Oso ondo. Eta neska hau hemengoa, mailabikoa izan arren, izetarren eskolan dabil. 2023ko irailean hasi zen. Aurtengo kintopekoen txapelketan 2. tokia lortu du Maili Gezalagaren ondoren eta Olaia Esnaolaren aurretik. Bai, oso lan hona intzun. Han ginean eta bere buruan sinistuta atzetik anindako lan guztian fruitua izan zalako, olako egunak bai merezi ditu lan iteun kirolariak. Bueno, gero bestalde batetik, Arribaldarrekin gertatzen da, zera da, entrenatzeko zailtasunak egoten direla. Arribaldarrak, hemen txapelketakoak hauet dira, baina horrelako harririk etxean ez dago inork. Ez, hoi da. Azkenen Jose Ramonen eskolan eta Josoban eskolan baita ere, saiatzei alik eta antzeko harrinak bilatzen, berdina izatea oso zaila izatea, baina bueno, harrimautako harrik jabelimare, asko laguntzeu gaur bezalako egunetako. Nik uste dugu, goien dakan koska hori eta normalen ez du izaten, orduan etxen ibiltzezun teknikak Arribaldarra jasotzeko plazan ez du balio izaten.
Pixu hori dagokionez, Igeldo eta Ulia txapelketetan erabiltzen direnen antzekoak. Bai, hori bai, pixu antzekoa, eta hori Goizedoren pixuakin, harri hau ikusten nahi geha, ze errex aidan dominatzen, txukun, hasieratik harri guztik berdin jasotzen nahi da, eta hori da trukua ez. Azkenen erdian ekatukoa, gauzak txukun ite bali maitu, hori ikuste du, teknika euneko eunian aprobetxatzen dula, gerriak banko golpe txiki bat emango jo, eta goia hasi esfuertzoi gabe. Eta teknik aldetik zara baino hornituago dago. Hoi da, esan dugu, igual neska alturan txikixio izan da, harrik egokio etortze zaiolako, eo gehiago jardun dalako harri baldarretan. Bai, hobekuntzan nabarmena gindu Goizadorrek urtetik urtea, eta aurtengo urtean ustete borobiltzen nahi dela. Eta 17 urterekin, oraindik badauka azpia hobetzeko. Hor, ies egin dio, harri horrek. Golpea pixkat kanpoa juntzaio, baina... Hala ere, berea bai, goziak dago. Oso ondo. Hortxe indio pixkat kanpoa lehenguak, baina ez da barrua ondo utxi eta... Bederatzi. Bueno, honen artean zartzeko aukera izan dezake. Beste bat... Amaikako langa hori nahiko zuen harrapatu. Ondo. Amarrekin konformatu beharko du, baina ez dago gaizki. Lan oso nahi da bai. Azkenen hemen bakoitzak bere dana emate bali mau, ezin zaio gehiago eskatu eta oso lan txukun ikusi dugu. Bai, da gainera honek gauza batako alde, pixua. Bai, hoi da. Pena zan, kanpoa indion harri hori jaso bali mazu, sailkapenen gehatuko zala laugarren tokin. Laugarren, bai. Eta hoain, Orain Olaia eta Estepaniarekin berdinduta dago. Hoi da. Berdinketak asun, hori, amaikako hori honazun, bere pixua beste inork ez tegit izango, Naro Arrutire bai harin dabil. Bai, baina Naro Arruti zei jasoaldi baino ez ditu. Hoi da. Naro Arruti urruti dago. Bai, baina esaten nahi nintzen, pixuakin, Goizaderrekin duen pixuakin, zelan indun gaur, laugarren jarri da. Bai, laugarren dago pixuari esker. Jasoaldi kopurua kontutan hartuta, Olaia Esnaola eta Estepania Etxebestek ere marka berbera daukate. Baina, baino asko sarinagoa da. Olaia Esnaolak 86 kilo eta 100 gramo eman zituen, eta Estepania Etxebestek 103 kilo, beraz. Alde horretatik ez dago kolorik ere. Eta barruan izango da, gaurko beste 3 lehiakideak ere, bera baino pixutsuago direlako. Baina jasoaldiek ikusi behar. Bai. Lehenengo jasoaldia kontutan hartu behar dira, gero-gerokoa. Baina, 3 gehiago 7. Bai. Nik uste, amaikako langa hori ekarri duela gaur burutan, neska denak orokorren, baina hori beretzako zan ez, bat gehiago jasota, ez da pixuagatik ez dezuira, ez da norbeantzak hori bai, garantzitsu izatea bat gehiago jasota gehatzea. Baina, alare finaleako ez du arazoik zelkatzeko, eta ez da ez errepasa. Malen Morandeira, Urnietakoa, 1,78 zentimetro. 95 kilo pasatxo eman ditu gaur. Eta ikusi dugu, neska honen kasun alturak ez tegala, bat ere garantzetik ze egoki jasoun lehenengo hori. Hemen harri baldarrekin asko entrenatzia bezalako ez dago, geho plaza etorretakon teknika txukuna eukitzeko. Hori, golpe txiki bat eta gora. Baina urtebete hasi zen, haian bizi da eta izetatarrek zirikatu zuten. Bai, normala, azkenen indarra urrutirik ikuste zaio, gorputz horrekin indarra ezkoduki berdula eta normala da animatzia. Gaur egun eta 3 urte ditu eta 21 urtera arte eskubaloian ibili zen. Eraberan eta Aiala taldeetan. Gainera, berak aitortu digunez, kubikoa eta harri baldarra ditu gustukoenak. Gaur mintzat oso gehi da. Hori, olakotan askotan aztezea presaka lanian, eta pasatxar bat pasazte izu, baina ez. Txukun, jasoaldi denak banaka ditu alimaitue, ez du arazu izango honek zeilkapenen gobera xamarkuteko.
Bost, eta oraindik denboraren erdia, baino gehiago gelditzen zaio. Bai, hoxe, bain minutu erdin bost, beste minutu erdin bost, eta azkeniako 15 segundu jasotzeian horrekin, 11ko lan gaurta. Gaur ez da komen nire gehiagi erakustea, ez dela geho finalen zure kartak erakutsita gehatzea. Hori herrikiroletan asko gertatzen da, asko gertatzen da. Hoi bakoitzan esku gehatzea. Sailkapeneko saioetan, bueno, zerbait gorde. Hoi da. Zerbait gorde, eta gero... Albaldin bada, beste gauza bat. Bai. Batzuk nahita ere izaten dute, berez daukatelako lehiatzeko grina hori eta azaratzen diren bakoitzean daukaten dena emateko. Hor txendio balantza txar bat. Bai, hor ez dut alarri dabil eta oker hasitakoa oker bukatu da. Balantza harraro bat indio hor harriak bularen. Ere, beste bat egiteko hastia badauka, bi ez dakit. Hortxe behera esan markatu zure golpe txiki batekin pixkatar. Ez. Gainera, izetak, Jose Ramonek heldu indio harriari ikusita zailtasunekin zebilela. Sortzirekin, bukatu du. Berak esan digu, auspua eta teknika hobetu beharra daukala, eta ikusi dugu teknika behintzat bai. Teknika hobetu beharra daukala. Hasieran oso txukun hasia, Bai. Bukaerako, ez tekit, harritu nahi, ni bukaeran nola nara estuan, hori, igual nekian lanak izango ja, beak esan duen bezala, tekit, ze sentitu duen, oikio, galdetzeko aukera bakaun. Nik hasieran oso txukun ikusiet, gero pixkate nekiakin, hori balantzan bat edo beste normala dia, azkenen azkara izea, jasotzeako berriz helduen behiozu, eta dena den, orain urtebete hasi zen bati askoz gehiago ere ezin zaio eskatu. Hoi da. Azkenen gaur plazaratziare bai eta olako ekitaldi bat aurrera enamateko, bai txapeldunak, bai atzetia atoztinak, denak eman berdua izena, txapela bate jazteu, baina atzetia atoztinak gatik. Bai. Ez dut uste alare bere unik onena izan duenik manenek, Ez dut uste. Hemen atera da nene bai etzeon bate guztua bere buruakin da. Eider García Durana orain. 30 urteko gazteiztarra. Metro bat eta 76 zentimetro. 15 kilo. Gorputz horrekin ez du ematen, baina errukbian ibilitakoa da, neskau. Gorra eta... Gazteizko gaztedi taldean. Dana ez da tamaina. Eta gaur gero gizonezkoetan ikusiko dugun Julen Diazek bultzatu zuen kirol honetara. Eta arrezkero hemen dabil. Bai, azkenen Arabako eskola hori ere bai indarra ondo jartzen nahi da, ikuste dugu ze tarten ze txapeldun da azken, neskea zein mutil, eta hori pozgarri da danantzako. Eta behitu, honek desberdin, oain arte jardun dianetatik alde, golpei gabe, tripan ondo eantxi eta gora zizenen. Denbora asko aurrezteu, harri jaula jasota, aguantatuen berri 3 minutu. Hortxe, tripan gora iso hartzeu, eta gora tiatzei honen, ja berdin tagatzei. Oso ondo. Bai. Azkenen Magikin Harri-herriko finalen bai ikusi genuen, Magik antzeko jasotzezun, hainitz ere ustete hola jarduntzala, denbora asko aurrestea eta orduan deskantzatzeko denbora gehiago gatzez eizu. Gauza da, hor tiren bertzaiola. Tripa eaztezunen, zilindro zarra balitz bezala, baina eskuzulo gabe, zailtasunakin. Gertatu izan du hor tripan hortxe, horre antxitako, pixkat labainitiare bai harriak, ez dezulako ondo, zure gana ondo pegatzen, baina ez, oso txuku nahi da. Bai. Azkenen antzematea, hemen badauden eskak finalen harri hau erabili duenak eta ez duenak.
eta erabilitze duenak beste esperientzi badake, bai geldoko harri batea 2 aldiz jundana, eo 10 aldiz jundanak ez tezke teknika berdinak eta ez teke eskuegoki iguala, orduan urten podero joz ikastean gauza bada eta saion araberare bai. Eta hori lasaitasun eskez, lehen hori bai oso ondo hasiga eta gero bukera pixkat hori saiatu berda, hasieratik bukera, ber. Arabako harri eskola Zatxa hasi zen horrekin. Eta gaur egun hor Ibon ari da, Pulberarri, hainbat neskarekin. Bai, gaur hor erlojuak nik uste duen atzen da ona. Hemen askotan entrenatzaile bat izatea, baina talde lanik ez palin badago, plazak diala, exibizio diala. Hemen Jose Ramonen eskolan askotan Jose Ramon daude gaur bezala ikusitugu launtzaile bezala, baina gero exibizioak tokatzean 3-4 plaza desberdinetan ekipoko lan bat inberri izatea eta nik uste Arabako kaseno bai hori ikusteala, ez? Ibon falta bada, besten falta bada, Alkar nola hartzeuen. Hori joko sailkapenen ikusi genuen, marihuana nahiak laundu zilela Sojoi, gero marihuanek eta Sojok beste marihuanei, orduan ekipoko lan bat. Hor dago. 10 jasoaldi dagoeneko. Eta 11garrena ere, okerra handirik ezpadu, lortuko du. Eta erraz gainera. Ez aio nekerik antzeman. Esan deuna, harri hau ezautzeu eta ezautzio bezalako ikestau, lana nola inberdiozun jakiteko. 12garrena lortu du. Nahiko, oso ondo. Marka bikaina, Patricia Martinekin berdin duta, baina neska hau harinagoa da. Eta 15 kilo, eman ditu eiderrek, Patricia Martinek 82 pasatxo eman zitu. Kasi harrian pixu berdinak jartzen da. Norbere pixuako harri baldarrakin hola erabiltzia, ez tegit beraina garrantzi emate betza jon. Patricia Martini 3. tokia kendu dio, behin-behineko sailkapenean, pixuari esker. Eta initze zumeta, gaur teorian markarik onena lortu behar dukena, Ulia harriarekin egiten den txapelketa irabazita dauka, azken urteotan zerreztu irabazi initze. Horrek laguntzeu eta ez du laguntzen, bidati azka horrek, azkenen gero exigiturek joite izue, behin txapela jaztezunen jende iritzeo gehiago ezin dezula eantzi, inork ezin dezula irabazi eta exigiturek joite zailo kirolaretxe ikusi genuen Euskal Herriko neskan txapelketan ze pasa zitzaion, hori fizikoa beak esatezun ustez ondo prestatuta jun eta gero burua esitzeola, zeharo blokeatu zen, bola lanetan eta txapelagi orduan. Eta ikusiko dugu zenbat jasoaldi ematen dituen, 9 behar ditu elkatzeko eta ikusteko dago zuek esan duzuena egiten duen, dena ematen duena zerbait gordetzen duen. Honek kalkulo guztiak egiteko hastia daukat, aukera. Bera da azkena, beraz, badaki zenbatekin lortuko duen helburua eta helburua lortu ezkero gehiago eman beharrik ez dagoa. Azkenen gaur ikustea etorrien jendiak badaki, ez dala sailkapen bat ikustea etorri, ez dala txapelketa bat ikustea etorri, eta ikusiko batzuk dena ematen, besteek pixkat diskutatzen nik uste hori jokuan parte dela, eta horrek egiteula polita ez, harri bezalako ekitaldi bat. Horten Euskal Herriko txapelketan, 3. tokia lortu zuen, Patricia Martin eta Lierni Osaren atzetik. Baina, harri baldarrarekin, trebetasun handia erakutsi du eraontako txapelketetan, eta datorik adierazgarriena, Ulia harriarekin bera eta daukala markarik onena. Azkenen ez dut uste Euskal Herriko txapelketa horri garrantzitzik eman bertzaionik ez, pasa txar bat izan zun, ondo ez baten arabera ez zuen bere lan aitek izan, eta nik uste hori astu inberdala ez, egun txar bat zeinek eukitzeu, gaur ikuste dugu polora bezala zen numerota joan, errex jasotzeu hori ikustea. Esfuertzua inbertzaio, azkenen hain nitzeke ez tekit pixun zenbat eman du, baina 33 baino asko gehiago etzun emango.
Nitzek 72 bitardi. Ba hori, argia baino pixu harinokuakin lehen esan dauna, Duranak ibiligun bezala ibiltzia eta hainitze da hilkin bezala ibiltzia, ba, hori, ekartzeko gara ikuste zaio, esfuerzo gutxiokin ekartzeula, azkenen errez ibiltzen harri badalako eta mendeko lana dakalako, ez? Raruare ingo zaio, deskantzatzen ameste denbora egotia, normalen azkarra beltzeio hartzei. Gaur erdi jolaseko lan bat izango deu, entrenamentu bat bezala hartu. Jendean aurreatea, horrekin nervi jokentzi izkizu, geho finaleako, beste temple bat izateko. Bai, Jose Ramonek berak beste erabateko saioetan hori baino gehiago erabiltzen du akulu. Bai, gaur azkenen badaki ezein dan helburua, hori xerkatzea eta ondo iritzi zein nahi, hori lan justu batin eta entrenamentu bat ezela hartu. Beste pare bat harrikin sailkatzeko lan politia eta ikusteko ere bai, baitare. Anitze Zumetak amaika ere oso ondo arazorik gabe lortu ditu. Helduko aldio berriro? Ez, amaika. Hori, esan deuna, etxetikan helburu bat ekarri due, hori kumplitu due, eta gaur ez du balio gehiago iteik, gaur garantzitsua gutxio ezitea, gehiago ezitea, tinpotik. Bueno, Anitze Zumetak gaurko bigarren markarik onela lortu du, baina argi dago, berak eta bere laguntzaileek ere ez diotela eskatu zeukan guztia emateko. Eta gaurko markarik onela lortu duenarekin dago, Inigo Lasa gure lankidea. Alaxe da, Eider, gaurko garailea, zorionak. Egunon, eskerrik asko. Bueno, helburua beteta gainera, 12rekin, imaginatzen dutzuek erreferentziak izan da eta buruan zenbakiren bat erabiliko zenutela eta ez dakit lan ganun zenuen, azkenean 12. Ez, gustora egin du lana, berez ez gara etorri zenbaki batekin buruan, baina gauza zen ondo ibiltzea, nulorik ez egitea eta teknika polita erakustea, eta nik uste dut partelde horretatik bete dugula egin beharreko lana. Eta oso posik egindako markarekin, baina daude beste batzuk urrengo astean ikusi beharko garenak eta hor dago lehi handia. Ikusi dugu, Ainitze akaso ez gaur ez duela dena erakutsi Ainitzek. Ez dudana erakutsi, baina nik uste oraingo kanporaketan jende guztik ez duela atera 100%. Pixka bat gordetzen nahi dela, azkenean urrengo astean daukagu momentu kritikoa, ez da gero suposatzen da taldeka, horria eman behar dugula 100%, ez talde irabazlea ateatzeko. Orduan nik uste dut guztia zehose gordetzen dutela. Eta asko egiten aldu harria ezagutzeak? Bai, badauka abantaia handi bat, ze azkenean zu ibili zarenean ja harri horrekin egia da urte batetik bestera ez duzula eukitzen, baino ja buruan badaukazu teknika bat edo mugimenduren bat, ez orduan nabaritzen da. Oso ondo, eskerrik asko, Eider. Eskerrik asko zuei. Bueno, gizonezkoena prest dago, hortxe gaurko sailkapena, eta ziri badaukagu, 8 honenak zeintzuk diran ere esango dizuegu. Orain arteko 8 honenak prest badaude, eta bestela gizonezkoen gana joko dugu. Maiek Ezalaga da jasoaldirik gehien lortu dena, Lier Niosa gaurko emaitzarekin 3. Eider García Durana, Patricia Martín, Ainitze Zumeta. Odezagun gizonezkoen gana. Eneko Bilbao. Eta hauek beste kontu batzu dira, ez? Bai, beste pixu bat.
hori laguntzailea kontu ibili ikuitu gabe, azkenen ikuitzu bali madu garria, ba hori nulo emango ia, eta horrean jo eraman da gero nulo emate baie. Tio, grazia handik. Asko kostatu zaio, baina lortu du bere helburua. Mutila hau gizaproban moldatzen da ondo, 85 kilotik beherakoetan Euskal Herriko txapeldun izan zen, eta 85 kilotik gorakoetan 4 aldiz lortu du. Gizaproba ere kinka larrian dago, aurtengo txapelketa oraindik ez da jokatu, eta eitekotan ere datorren urtean egin beharko da. Bai, bazkenen herrikirol beste batzu bezala, segare uste berdin gehatuela, eta hori batzuk, kirol batzuk kiston gorakada izan duen, nola herriak be askoak, eta beste kirol batzuk goiti bera. Azkenen ez da erresa, prestakuntza aldetik mundu hauetan dana egin da dago, kasi txaleko eta galtza batzu bali mazkazu dena egin da dago, eta gizaproban plaza bat berezu entrenatzeko, herri guztik ez dake, geomaterial aldetik gane bai ez daude errestasunak. Bai, eta gero ikusgarria ere ez da. Ja, asko gustatzen zaizu, ez zaizu bate gustatzen, eta bueno, asko gustatzen zaion jendea bakar-bakarikan ordu asko iteitu entrenatzen, ikusi nun, urpe bat, nola ibili izan, bere garaien. Bai, azkenen guk ezautu genuen hori joan ibili izan gizaprobako talde bat, eta taldeko lana ez da, bakarkako lana bezala, talden betire, terapia bezala ere hartzen zu pixkat, egunerokotasun hortatik ateratzeko, bakarkako lan hori, pixkat nekezo. Baina, bueno, kirol hortako esperientzia ondo etorreko zailor iruditzen zaitez. Gaur bezalako lanetan, bea bakarri dago plazan, baina laguntzaileak hor dauzka, eta Euskal Herriko Harri Txikin txapelketan papel polit jeintzun. Hori honek ezin dia jarri txapeldun baten helburu, hori harri mundun hasi berri dalako, baina bere helburuk bete zitula esan zigun, eta gaur bai lortzegun, hoixe. Bai, azken urteotan harri jasotzen txukun dabil, bere mailan. Gaztea ez da, 51 urte ditu. Garai baten sokatiran ibili zen. Zamudiokoa izatez, baina Kortezu egin bizi da. Espalditik. Bai, eta demora justu xamar utzi di azkeneko jasoaldi hortako. Bai. Golpe batekin eramate ondo, baina bi behar baitu justu xamar izango beha. Ez dakipa. Hortxe zailtasun batzuk. Ez. Pena, hori. Segundo bat. Laurekin, gelditu da. Segundo baten faltan geratu da. Azken hori berdintzeko pena. Hala ere, hor kilikolo ikusi dugu, eta epaileak ez dakit ontzat emango zion, lortu balu ere. Goran gehatzia lortu bali mazun, bai. Azkenen hori kinein dio. Pena hori. Azkeneko jasoaldi hortako atxeen adiluzi xamarra eman di eta Urrengoa Mikel Lopetegi urra izango da. Honek ez dugu uste dena emango duenik. Ez. Eman ezkero, badakigu ze maila daukan. Bai, normalen ematekoa da, euneko una plazan, baina gaur entrenamentu bezala hartu, gaurko saioa eta ezaerak dio moduan, hiru eta indarra gordeta izaten da. Aldi mehin gaztatu egin bertatea, baina Bai. Horretan eta bizitzan ere denak ez dira gastatzekoak izaten. Bai, hori da. Hori, Mikelen kasun gaur bezalako lan bat beretzako ez da izango exigentia, hori. Puntua bilatu harriai, finaleako gorputzaldi hon batekin plazaratzeko eta iztutu gabe. Xabat, Olaizola eta Jokin Eizmendi dira orain arteko markarik onena daukatenak, biak 10 jasoaldirekin. Xabat, Jokin Eizmendi baino asko sarinagoa da, desente gazteago ere bai. Bai. Eta 32 kilo ditu harri horrek. Eta formaz ere igeldokoaren antza handia dauka, esango nuke.
Bai, bueno, helduta ez ibili, baina hori igeldokoak daka pixkat... Nik ere ez dioten du, Igeldokoak daka pixkat arrautza formago, hau pixkat plano xio da, orduan tripa ekarritako garain, gehatzea pehauta bezala, igeldokoak balantza hortan, arrautz horrek lagundu iteun bezala, ba, honi erabat oso eta bultza bertzaio. Pixu aldetik bai, antzekoa, hau harintxi izangoa, baina... Igeldokoak 114 bai. uste dut. Bai, hori kilo erdin gora beran ibiltzea urtero. Hori hemen ikuste dugu, bi alde plano nola dutkan, ba, petxura ekarritako garain bultzen, bertzaio igeldokoa ikasi atzen itxoin da pixkat, Mikele jaso zeun estilon, ez dago esango bakarrik jute zaionik bultzen bertzaio, baina... Ba, eta esan duguna Mikelek eskubia jasotzeu, eta harri honen forman, ba, igual ezkerrantzako egokio gehiatuko litzake. Hemen ikuste duen bezala honek kurbatura honek, lepoaldean daukat kurbatura horrek lepoa gehatzi zaio, eta kasi egoki gehatzean alde planua kanpoa. Oan ikusiko lepoan pixkat kanpoa nola ite joan harriai, baina ez da arazo. Bost. Minutu eta 20 segundu. Eta esan dugu beste bost lortzeko. Ez du leiztutuko, baina lanea raiten nahi da, Txili-xilik. Xabat eta Jokin 10-ekin. Zure neba 9-ekin. Bai, 9-ekin. Baina Telleria ere bai. Aimar Galarra ere bai, baina hor Aimar Galarra galtzeko asko dauka. Bai. Pixu gaitik, 140 kilo. Ba, eta ez tekit beste pare batekin behatziko hori, edo 10 hori berdintzeko idean. Ba, hori, lasai. Ondo. Azkenen kasik aurrin beharreko lanak inditu sortzi jaso aldekin ez da oso aparte egiatuko. Azken bi hauek ateratzeko garain pixka gehiago ja, baina gero behin ateratze honen. Eta hori, 10-ekoan bila. Bai. Ondo. Oida, azkenen lan hori dena indageo azkeneko hori 10. Lan gehixin berrizatuzio bi golpe emateko, baina arazoi gabe. Ba, bigarren egongo da orain zailkapenean. Xabat Olaizola... 101 kilo eta 600. Bai. Eta Mikelek... Kilo gehiago emandu. Gehiago emandu. Bai. 105,8. Beraz, bigarren. Baina hori gutxienekoa da. Bai. Gizonezkoetan, alde batetik, urtarrilaren 4ko finalerako, 8 honenen artean egotea da helburua. Eta gero beste alde batetik, parteide guztietatik 16 honenak Udaberriko Harri-Herri txapelketara pasatuko dira. Beraz, bigarren helburua 16 artean egotea. Emakumezkoetan arazo hori ez dago, 16 parteide baino ez daudelako. Eta 8 egongo dira finalean, hor ere, baina gero Udaberrira begira dena sartuko dira. Gainera, Leire Oleak izena eman zuen arren ezin izan du parte hartu, bine hartuta dagoelako. Eta, bueno, errespetatu egingo zaio, eta orduan, ba, egongo da. Zendatzen bada bintzat, eta zendatuko da ordurako. Bueno, kirolari hau behar bada esen uten plazan behin ere ikusiko, berria delako, kubatarra izatez. Bai, berrikuntza. Bai, kubatarra, baina haian bizi da, baina 11 urte etorri zen, eta nonbait Euskal Kirolas kutsatu egin da, eta hemen daukagu. Harri azten, ea nola moldatzen den. Harri ikustokoena zilindro omen du. Bai, eta gaurko helburua... Lehen aldiz, harri baldarrarekin. Eta gaurko helburua izangoa, jasotzia lehenengo.
Bai, Etxeko harria ere bai, 135 bat kiloko harri baldar bat ibiltzea, baina hori, aurren esku. Igeldoko harriarekin ere ikusita gaude, jaso ezin ikutzitako oren bat ikusita gaude. Bai, azkenen... Ez dakit honi ere antzerako zerbait ezote zaion gertatuko. Azkenen tarteka olako bat ikustea, ez dugu esango polita danik, baina nik uste bai dala beharrezkoa, beste kirolari egiteuen lanai garrantzia emateko. Hori, eozeinak elukela jasoko ez, hor saiatutako lan bat daula eta bai datorra entrenatuta, etxeko harriakin, baina gero esate duen bezala plazako lanak oso desberdinak izatea eta horrankak nola jarri, peso nola jarri, indarrez ikustea, ze peso puska azkan, indarrez jasoko luke, baina hor teknikaldetikan gauza bat eta beste, esperientzia dakanak probatu iteu, hankan atzea gutzi, aurreago gutzi, berago gorago, esperientziak ere guzteu, zurrinkeri horiek nolain eta ez dugu esango polita danik, plazan hau ikustia, baina alde hemen beharrezkoa bai, hori esan daunagatik. Ezkerreko eskua usteu oso atzen, eta harri honek eskatuko luzia da, orduan palanka iteko hortikan, puntatikan helduta, igual arrexago. Denbora asko makurtuta. Ez. Harria jartzen Jokin Izmendi, erlojuarekin bere maixua, Joseba Ostolaza, baina ez dakit ez dakit gaur behin ere jasoko duen. Azkeneko jasoaldi bezala horre esku gorti jarretze bali maizkio biak aurretikan horrek harriko. Bai, azkenen 2 minutu joa borrokan eta 2 minutu horietan txispare junitea, aurren iten ganazi bali mazan hola ba. Berderaz izaten bezala, después de visto esango du. Bai. Komerik. Gaztetan beisbolean jokatzen zuen, jugotarra izan da ez da harritzekoa, hango kirol nazionala... Buelta mandida harriri, ipurdia goraka horrateatzeko helduleku abetoaka, baina kriston pixua gehiago. Bai, azkenen danea probatu berrizetea hemen ezinien zaudenen, Azken intentua. Azken alegin bat egingo du, baina... Bai, denboraz kanpo izango litzake ez dio denboik emango, baina behintzat beretzako jasotak gehatzeko. Ez zaio ondo gehatzen ezkerreko eskua ateratzeko. Pena. Gasoaldi gabe. Alberto de Espain. Jugotarra. Bai, momentu batzutan ebere buruak naserre. Bai. Hasieran ezin zuela ikusi duenean. Ez da probatzeko aukerik izaten hemen. Eta hori da zailtasun gehigarri badakana txapelketa edo ekitaldi honek. Julen Diaz Arabarra orain. Lehen aipatu dugu. Harri handitako espezialista. Bai. Harri baldara animatuta, oso ondo. 13 urte ditu, Urizarrakoa da. 85 zentimetro. Eta gaur 111 kilo eta 600 gramo eman ditu. Berandu samar hasi zen, harria sotzen, 24 bat urterekin, Jesus Atxarekin, den Arabako harria sotzaileen eskola martxan jarri zuena bera izan zela, gaur egun beste batzuen eskuetan badago ere. Eta harri handien txapelketan, gonbidatu moduan, parte hartu izan du. 2008ko urtarrian, 211koa jaso zuen, Aian. Bai. Eta zeharo desberdina ez, harri handitako teknika edo gaur pixu aldetikan etzaio astu ningo, baina zailtasun aldetikan bai. Ja, hacemos moldatzen.
hori iristin dio, eta bigarren reboten ieldu jo berriz, baina ez hobeto hasieratik hasi ondo, eta lurrea utzi eta hasieratik hasiko balitz hobeto. Hor azkenen demora asko zuaz, janka gainen, hor jatentzua gainen neotea, eta utzi eta atzetikan, hola, bai. Zerotik hasi berriz. Eta ez du ematen baino... Batez baino gehiago esango du, 112 kilo baino ez ditu, eta 200-etik gorakoa jasota dago, eta hor alde handia dago, baina jendeak konturatu dedin, harriaren formak zenbaterainoko garrantzia dago. Bai, dudik gabe. Formak eta ebili ez izatiak. Baita, biak. Hemen bestaldeare probatu dira, punta gora, punta bera, bileta, nik uste eta hasieran bezala, hasieratik esku gondo jartu dela maizkio, ez du laratzik izango, gorputzea menderatzeko. Izan duen bezala, presik gabe pasientzia egin horrankatan ondo hartu. Noen punta xiotikan albalin mau, os. Eta tope moukoa diteio. Eta batematek egin dezaken galdera, eta ez hotelitzateke hobea izango harri hoiekin aurrez entrenatzeko aukera ematea. Kirolariago nahiko luke. Bueno, eta ikuskizunerako ere behar bada hobea izango litzateke, eta bakoitzak bere almena noraino iristen den jakiteko ere bai. Bai, ez tekit. Lehenengo urtean ez tekit esote zuen utzi plaza etortzeako proba txikin bat naiz oso ondo goatzen. Neskan kasun badakit baietz. Uliako harri atera zuenen Uliako harria lehenengo aldiz plazeratu horretik entrenatzeko aukera izan zen. Ez tekit harriko harri hauen kasun ala izan duan. Azkenen lehengo urtetik plazeratu gadoko harri bat da kirolari hauentzako eta hori. Utza faltau, ez du ezer falta gorputzea menderatzeko, baina... Buelta emango balio, hortik aurrerako egingo luke. Hori esate duen bezala, ipurdia pixka jeiz teknikako gauza txiki dia, hori harri handitan oitu da oso tente jarduten, amaseikoakin, atubikoakin ebai, ez duen beste palanka esfuertzu eskatzen. Hau Ari zaio horre aholkuak ematen, baina... Hankatan atzeo esio utzi, eskatetzan txio utziko baluke, lan erdi jain da hori, baina hemen nik uste dugu bularren nola jotzion, eta esango dugu bularra eta tripa alde horrek ez diola usten argi bere tokia ondo etortzen bera. Pena, lastima zan. Bai. Zeikusia pixu aldetikan ondo menderatzezula, baina... Utsean bukatu duten dik kirolari ikusi ditugu, eta besteren atzetik. Eta lehen egin duan galderak, arrazoi bat daukan, nire ustez, kirolariarentzat berarentzat ere plazan horrela gelditzea. Bai, ez da polita. Ez da polita, eta horri, seguro asko, luzaroan emango dizkio buruen bueltak. Hor azkenen, danok pasea izan du dugu, ez? Kirolari jadan zeinek pasea izan du, gaur Julen eta Albertoi gertatu zaien egun hau, hori plazara junda ezin jaso, hori maximalea zuazelako, gaur bezala arribaldar zaila dalako, zor gauza batikan, zuet zaudelako eguneko egunean. Hori. Oier Azpeitia. Momentu zailak. Zarauztarra. Herri horrek, zurlariak ez ezik. Errex, ekare du. Hainbat harria sotzaile eman ditu azken urteotan. Kintapen atera zan, oier, solan politia inez. Zo denbora gutxi da makia harri jasotzen. Baina hori hasieratik esan duen bezala. Bai, norderen atzetik kintopikoetan bigarren. Harri lekua sartu zan agin batea ikusi zan, lehenengo harria jasozunetik oso mutil egokia dela. Erakuste zaiona eta entzuteuna segitun barneratzeu eta olakoik ez dago, azkar ikasteko. 19 urte, metro bat eta 87 zentimetro, eta gaur eman duen pisua 110 kilo eskaz. 109, 750. Surfean ibili izan da, eta oraindik ere badabil. 16 urte arte pelotan ere ibili zen, baina meniskoa hautsi zuen, eta utzi. Esatean, 110 kilo tabiai behiratuta ez du ematen ameste ondo banatutako kilua dazka. Bai, mutil sendoa da. Eta ikusiko ez, beroketan ikusi dugu, baina kintopetan bezala, egoki ekarri duen petxura,
hor gerrira, hor gorpe txiki bat eman, eta berdin du, oso ondo. Ba bai, Oso ondo. bikain. Eta kirol honek surfarekin ez dago zerikusirik, Ez. Baina, bueno, ekilibrio aldetikan, bakarkako lanetikan, hortikan harrapatze bali mau, ba, asko. Eta bigarrena berdin. Elegante, oso ondo. Eta ikustea, launtzaiek esateien hitz bakoitza nola entzuteun, nola barneratzeun. Egola kaso egiteun mutile doneska bati erakustia plazer bada. Petxuak hartzen honek erriko baino gora gogeatzea jo, teko golpe txiki batekin ondo menderatzeuko ja. Opako indarra berda, eta asko. Eta asko. Eta Zer ez da mutil txiki ja? horretik. Alturak honi ez dio kalterik egiten. Ez. Harria bai da luzia, harri baldarrau, etxekoan aldetikan bai da luzeua, orduan hor bera aliatzeko garain pixkat urrutixo gehatzea, baina hoi horren kasun. Jaso aldi denak txukun iteide, eta banaka, oso lan politia egiten nahi da harri baldarrekin. Imanol Roiok bultzatu zuen, kirol honetara. Eta ezen damutuko ez bata, ez bestea. Ez. Azkenen kintopetan txapelketa inalizateko 3 kirolari berri izateia, eta nik uste horregatik ez tekiko harriako dira, baina bai dia oso launak, orduan bata bestian beharra, leheno Imanolek izan zuen bezala honen beharra txapelketa daiteko, hemendikan urte batzuta igual izango Oierrek Imanolen beharra, harri txikitzako txapelketa bat, edo beste zen txapelketa daiteko, orduan lehen esan duna ekipoko lan hori egunerokotasunen bai lan duen bertala. Eta banaka zelan polita egiten nahi dan. Hor petxurek hartzen hori, zentimetro batek ez dio aldeiten bera, eta hori. Kolpe handizio, txikizio, ondo menderatzeko gora. Bai, gaurko txalo gehiena igual, beak jasotzen nahi da eta ditu. Oso ondo. Oso ondo. Mutil gaztea da, eta lan oso ona egin du. Zazpik. Oso lan bona. Sortzionen artean sartzerik ez du izan. Hoi da. Bai jasoaldi kopuruari dagokionez, baina hor odei 70 goiena esate baterako. Arinagoa dalako. Bai, arinagoa da, desente arinagoa. Bai, eta hemen atzetik datoztin parteideek ikusita, 8ko hori igual harrapatu bertzuen, baina bueno, aurreneko plaza izan da 8 bituta leheno aurreko 2 kirolari bezala 0 gehiatu, eta gero lehenengo plazan normala da pixkat nervioso jartziare, eta bere helburu ondo bete du, eta ondo. Orain bere lagunak zer egiten duen. Imanol Roio. Mutila saskibaloian ibili zen, eta berauneko izan zuen 14 bat urterekin, eta horren ondorioz saskibaloia utzi egin zuen, ebakuntza egin da gero, eta harria sotzen ibili da. 2022ko Domosantu egunez Urnietan 110 kilo eta 600 gramoko harria bizkarreratu zuen. Eta lauan kintopeko mailan txapeldun izan genuen. Baita harria hondik inibili eta belauna txitzaion abisu txiki batzuk ematen, eta ustetu baina erabaki bat hartu dula, hori harrik txikita pixkat bizio bideratzea, prestakuntza fisikoa pixkat aldatzu, eta
kilo batzuk ere kendu dituela esango nuke. Bai. Belauneko Bai, gara arazoa berriro bueltatu zaizkiolako. Gara handi xamaraman dio azken aldin da. Horregatik uste dira baki bola ba hori. Herri txikita pixkat bideratzia. Arazoi gabe ira menderatzen. Bai. Hori, lehenengo 8 horietan sailkatzeko lan batin, lan txukun batin da. Ateratzia kosta zaiola esan du hori, harri luzia dela esan dugu, altura aldetikan beste mutilak baino txikixio da iman da, hori beko punta aliatzeko, ba, pixka urrutixio behatze zaio. Errazasun handiz, ari da. Esan minutu bat gelitze zaiola. Minutu bat pasa zaiola. Minutu bat oantxe, bai, lanean. Minutu bat egin duela eta beste bi gelitze zaizkio. Zondo. Gaurko egunen bezala ikusi dugu esperientzia handia daken kirolarik eta beste batzuk berrio esperientzi gutxixio dakenak orduan. Aldian nabarmen ikustea ja jasotzeko posturan, bukaerako emaitzan zesanik ez, baina jasotzeko posturan bai seguru jardun edo balantzak ibili alde handiri izatea. Sortzionen artean sartzeko 9 egitea komeni? Pixugatik bai. Bai, eta atzetik atostirako Goenatxo bat, Jon Bisasola bat. Bai, ez dakit maila bitarra nola moldatuko erontako harriekin, ez dugu bine ere ikusi, baina harri txikin txapelketan esatu bat gaurten bertan, hiru honen artean egon da. Bazpare kontuz, izango dugu. Bere lagunaren marka berdindu du eta normalean ondure egingo du. Bai, azkeneko 22 segundu eta maoin biharri segidan bera alde indio beste golpe atzkatu oso ondo. Hor bai. Bai, tetxurekarri garen bera alde indio. Bere ala ekin edo garria jokin izmundik. Hau asko kostatzen ari zaio, ia temporarik izango du. Ondo, bai. Bai, temporaren barruan sartu du 9. Bai, hasieran ikusi zaio, jolasia bezala izala, baina bukaerako hemen lanak inberra etorri dira eta Animar Galarraga gainditu du, pixuari esker. Bai, eta Gorka eta bainaten atzetik. Zenbat eman du gaur Imanolek? 103. Bai. Estabiltza oso aparte, baina aldia markatze du bai. Baina eta aurretik izango du, Animar Galarraga atzetik zailkapenean, baina hemendi beste batzuk gelditzen dira. Aratz Zueldia, Imantxo, Zaraustarra, Basarritarra, Mutil Gaztea. Kintopetan oiarrekin batea jarduntzen hau. Bai. 3. gehatu zen zailkapenean, baina oso lan politia da. Norbean helburuk zein dian jakin da, hori, lehenengo helburua oiarren kasune bai, lehenengo jasotia esan, da gero lan eitia, aratzen kasune bai, lehenengo jaso, eta gero be lan txukun bat ia lortzen. 17 kilo eta 700 gramo eman ditu. Bai, mutil puzka da. Altura. Atlaro eta maika. Harri lekuare kasi makurtu eta sartu berdu. Bai. Garaiera aldetik bai, mutila hundila da eta horrek eskubaloian ibilitakoa. Horrek batzutan laguntzeu harri mundun eta beste batzutan arretia uruti xamar gehatzea eta hori. Lehenengo plaza hauek, hori zure burua ezautu, nerbilo kontrolatu, nahiko lan izatea bidenak ondo egiten. Ekin dio lanari.
Hasieratik txukun azte zaigun. Oso ondo. Nortik gora, hanketan pixka beran gehatu zaio, baina ondo menderatu golpe txiki bat. Goia menderatzeko, aseguratzeko beste txiki bat eman dio, eta oso ondo. Bueno, helburua beteta. bai, lehenengoa bintzat, bai. Eta hemendik aurrera, badauka batzuk gehiago egiteko denbora. Oso ondo bigarrenare. Berdin. Hau lortzen golpe batekin sartzia. Oso ondo, gora ekarri gor. Elegante, hori bai. Bigarrena, lehenengo baino ere txikunago esango Bai. Bai, aurrenengon dominatu behar dizu, arreia zure gorputzen nola eskontzean, zure gorputzakin. Ikusi du arazoik ez duela izan ez lehenengon da ez bigarrengo, baina bigarrengoa bezala saiatu berdu, jaso aldi guztikiten. Hori berdina, banaka hankatan ondo apoiatu, bularrea ondo ekarri eta hor astea lana. Hor beste golpe bat eskatzegoen esan nahi du goi egiteko lehenengo golpe horrekin behera xamar daola eta jaso igual ingo luke, hori baino bultzatzeko esfuerzo hori handia eskatuko luke eta beste golpe txiki bat eman da, ja, bularparen gehatzea harria mende eta jasotzeko errexo izatea. Bai, pixkat, mogitu inzaio harria. Hankatan pixka mogitu zaio. Bai. Hasieratik hori da, Hankartean bertan ere. Utzi eta hasieratik hasi hori da. Bai, azkenen indu bere lan bat, bere 3, 4, 5, ez tekit beste pare bat diteko denbora izango daun. Bai, hau ondo jasotze bali mau, bosteko hori harrapatu dezake. Oso ondo. Hor ikusi, agerriko gainetik gora zenbat ekarri hon, bularrea ekarri honen. Bai, gizonezkoetan, lehen esan dugu, helburu pikoitza daukatela. Bai. Zortzi honen artean jartzerik izba dago, ea 16 honen artean egoterik daukaten, Udaberriko Arrierri txapelketari begira. Ondo hori, pena ba, honen aurrekoa jatiatu zaiola, bestela beste jasoaldi bat iteko denbora bat zekan hor balantzak hortu eta denbora bauka, bai, oso ondo. Ontzat emango diote hori ere, bost! Guztua. Eta posarren. Oso ondo. Hasieratik antxukun azte bali mazea, zure buruan gane konfiantza gehiago hartzezu eta bost. Beste ekitaldi bat izatea. Hasta marka txarra hasi berri bat entzat. Mikel Marijoan eta Oskar Aguasekin berdinduta, baina pisuaren eraginez, hoien atzetik Oskar Aguasek 120 kilo eman zituen, Mikel Marijoanek 83 eta 600. Jon Unanue, Oenatxo 3. Jose Unanue handiaren semea. Azken aldin bakit, ez ibiz jo mordo bat iten nahi dela edo inditula aurten mintzat eta plazan txapelketetan tegit nahiz ikusi nun, hori geldik ez tala egon eta gaur bai laneako gogoak netorreko zan. Normalen aurre bai harria ondixioak niltzea, 16koakin, Bai. 150 kulkoakin, harria onditako zaldetasun gehiago. Euskal Herriko harria hondien txapelketan 2019an esatutako bigarren izan zen, 2021an 3. Pentatoian egin izan da, eta kilo asko kendutare ikusi izan dugu, pentatoi garaian. Bai, azkenen gauza berri probatzeko gogoa izatea batzutan da. Papel polit jain da, agiatu zanane. Txintxarri
sarian garaia izan zen 2022an, Etxauri Harrian txapeldun 2023an, marka alegin batzuk ere baditu. Bizitasuna eskatzen genuen da berriz gora, hoi baino azkarro ez amateik. Bi marka alegin baditu, bata saio berean 175 kubikoa eta 213ko lauki zuzena jasotzea, eta hori lortu zuen. Lehenengo bata gero bestea. Bigarren alegina ostera oraindik zailagoa zen, 187ko kubikoa eta 225ko lauki zuzena rektangularra. Bai, eta hori ez zuen lortu. Han ginean gu, bai. Gainetik harrigarri gertatu zitzaigun, ze bera etxe nola jarduten bentzan, baina lehenengo kubiko heldu zion da gero rektangularrai, hori pixu aldetikan kubikoa txikio zalakoi normalen komodo bilatzea, lehenengo harria ondo jaso eta gero kubikoa. Bueno, etxen hola ibiltze zala entrenatzen eta etzularazik izan, baina gero plazan itzun bere eguniko bena izan eta hor gehatu zen pixka trabeska helburu hori. Etxean egindako lana gero plazan erakustea hori izaten derronka. Bai. Gauza asko hartu behar baitira kontutan. Batzutan etxe baino beto xio, urrena okertxio, hori da plaza dakan zorginkeia. Eta egun guztiak ere ez dira berdinak izaten. Ez, hori da. Eta behin eguna jarri ez gero, egun horretan eman behar da daukasun guztia. Ondo, banaka dena berdine harkia da jasuten. Eta hori, goiko abiadura hori. Bai, horrezkeneko kolpe hori. Impresio egiteu. Beste harrikin ebai, normalen beste harrikin ebai berdine egiteu. Gorputzen dakan bitarten pazientzia hauka, baina gero goi egiteko garain oso brabua da. Hori, azkenen horrezintza jo presakatira bera aldein iteuleko, baina golpeta berdin du denagatik. Azkenen norbeak erabaki berdu, komodo non bilatzean, teknik aldetikan da bakoitzak bere estiloa markatzeu. 6, dagoeneko. Oso ondo. Zazpi ere bai. Eta beste baten. Odei eta Goiena, Iker Sojo eta Kari Garmendiarekin berdinduta legoke une honetan. Bai, eta importantia da ezalik eta gehiena jasotzia, geho gertatu liteke norbait lesionatu edo junezinik edo aldanik eta gora nahi jotzia sarkapenen. Denbora badaka. Gaina sobra handik ez, Bai. Sortzi. Azkarriteulako goia, bai. Sortzi, Bagustaren aurretik geldituko da. Jo Marijoanen atzetik, sortzina jasoaldi, 3 hoiek, baina Jo Marijoan netatik harinena. Goenatxo geun eta 13 kilo pasatxo eman baititu gaur. Jo Marijoanek 107,4 eta Gustak 140 kilo. Hirurak sortzirekin, beraz. Oraingoz sortzionenen artean dago. Jon Gizasola, Zelai, bosgarrenakia, ze maila ematen duen. Bai, lehen aipatu deuna, neskatan aipatu du, hori goiz eder bat, naroa bat, pixu harinakin zelan itea iristeian, eta hor bai gertatu da, neska oso harinak, eta astuntxio, eta mutila dena bai, ikusia harintxio, eta astuntxio, orduan, zerkapenan gora bera kilo horiek markatu eta kasu batzutan 20 kiloko aldiare ikusi dugu, baina beste batzutan 2 kilo edo gramo batzun aldiare izatea, orduan hor baskulan gainen jartzeko garain komen izatea erropa denak entzia. Ja, Jones eitekun. Herriko mutila, maila bitarra. 95 kilo eta 200 gramo. Gaur goizean bertan eman duen pixua. Eta 6 urte ditu. Eta aipatu duzun pixu horrekin, 8 jasoaldi eman da, barruan izango litzateke. Bai, mutilen artean, harinena bera baita. Bai, batzutan hori jakite launtzeu, baina beste batzutan
nervioso, astezea badakizulako zeman jaso berdian, da ez du asko launtzen, lehenengo jaso alditik nola. Oso ondo. Honek, Eta sortzik... Kiro dago odolean darama. Bai, eta sortziko hori, baukala, asko animatzi izango hori, baina... Bai, lehenengoa nola jaso ikusita, sortziko helburu hori, ez teka aparte. Eta beretzako, herri-herriko finalen jardutia, Palmereseak ore hor gehatuko litzaioke. Oso ondo. Aita erlojuarekin, harria jartzen Unai Josa. Bai, eta gu bai, baina hemen publikoko jendeare harridura arpegi batzuk ikusi dira, Oso ondo. Bai, azkenen lehen esan duen bezala batzuk harria handitako espezialista, jonen kasun, harri txikitan aurten eatea da, baina hemen maila biko txapelketan papel oso polit egin izan ditu, zortziko zilindro eta bolakin, eta gaur bezala harri baldarakin animatze hori, pozgarri da bai beretzako, baina bai jendiantzako, eta nola ez, maila biak ere bai. 15 urte zituela, lehen txapelketa jokatu zuen mutilonek, harri jasotzen, gamiz fikan, 73 kiloko bolarekin, eta irabazi egin zuen. Baina, hala ere, 18 urtera arte, pelotan ibili zen, markinan. Bai, kirolari peta-petua. Bai, hor... Aita ere bai, arreba ere bai, eta bea ere bai. Aita harri txikiekin izan den haundienetaikoa. Haundien espada. Ondo, Jon. 5. Minutua pasatxo galitzen zaio. Bai, bain segidan jardun ber. Hori itxutu gabe, azkenen garantzitsua sortziko hori, baina 16ko hori bai polita litzake ekipoko lan hortako, eta... Kadenbora, kadenbora, eta txukun nola idan. Zazpigarrenaren bila. Auta beste bat, lortzitun. Eko txiki batekin berdin du, bera xamartzean, baina zerrena. Hori txartzat eman diot, askarregi bota du. Egeatu baino lehen bota du. Nibela etzun aparte harri horrek, baina azkar bota du. Zazpirekin gehatuko. Gaizki behar du. Harina da, baina odei iruruta goienak bera baino pixu gutxea eman zuen. Odei harinago, bai. Ja. Hau bai, hau guntzat eman dio. Bai, lastima. Goien ibilita gero segundu berdi horregatik han. Eta orain ea askar. Mikel Lopetegi urrarekin zeingo du. Inigo, aurrera nahi dozunean. Mikel, gaurko irabazlea, zorionak, helburua beteta. Bai, eskerrik asko. Bueno, gaur ikusi da ze zaila den egiten duzuen lana. Bai, harria ez da oso egokia, ateatzen da asko kostatzea gerrira ateatzen, da, moldau geha, 10 lortu deu, eta klasifikatzia lortu deu, eta guztua. 8 polita osatu duzuen, finalerako? Bai, nik uste generalian txapelketa politia gundala ez, danak ondo indue, eta bai, politia, ikusteko politia. Sondo, eskerrik asko, Mikel. Hale, zuei. Sailkapenei, hobeto esan da, gainbegiratoa emanez, bukatuko dugu gaurko emanaldia. Honetxek 8 esan dira, arrekin gehien jaso da bezan emakumeak, beraz, Maili Lier Patrizia initzeko Isidro Maia eta Estefania, 8 honek izango dira, datorren astean Maia. Eta ez ikasakarak uratu 8 izatzea, 6 egiteak dago da bete, Euskal Txelan beste bizitari geroa, antolatu da harria ditxatzen. Mutiketan, lehenko 8 postuak. Hau izitira,
Arrierri txapelketa honetan 8 onenak datorren urtarrilaren 4an finalean izango direnak: Maili Gezalaga onena 14rekin, Dier Niosa, Eider García Durana, Patricia Martín, Ainize Zumeta, Goizederra Bendibar, Olaia Esnaola eta Estefania Etxebeste. 8 onenak hoiek. Eta gizonezkoetan emaitza guztia kontutan hartuta, Xabat Olaizolak 10, Lopetegi Urra eta Jokin Eizmendik bezala, pisuaren arabera lehenengo hirutokiak, Gorka Etxeberriak 9, Beñatelleriak eta Imanol Roiok bezala, Aimar Galarraak ere 9, baina horrek dena baino pisu gehiago dauka, eta Jon Mari Juan Arabarra 8 jasoaldirekin, 8. tokian. Denporaz oso estu gabiltza eta gure agurra laburra izango da. Mila esker Idoia, mila esker Inigo Lasa eta lantalde osoaren izenean. Zuei. Eskerrik beroenak eta arratzaldeon.